Gaur hezkuntza sailari eman diogu egin dugun irakastereduen ikerketaren lana, non azaltzen den indarrean egon diren 35 urteetan derrigorrezko hezkuntzaldia egin duten ikasleen erdia ez den euskaldundu, ez? Guztira 200.000 ikasleek amaitu du derrigorrezko hezkuntza garaia gutxieneko euskara ezagutza izan gabe. Gure ustez bada garaia irakaste ereduen sistema gainditzeko, murgiltze eredua ezarri behar da, ikasle guztien eskubidea bermatzeko eta ikasle guztiak euskalduntzeko, eta behingoz muga horiek gainditzeko garaia da, ez? Horregatik guztiagatik ere, deitu nahi zaituztegun, martxoaren 24an, Iruñan egingo dugun manifestaziora, euskarari esartzen zaizkio muga guztia gainditzeko, euskaldunoi esartzen zaizkigun muga gainditzeko, eta euskararen berreskurapen prozesuan jauzia emateko.